Kaixo artistak, beno, zelangoaz hizkuntza mundu magikoarekin, zerrenda honetan, bideoz bideo, zer egingo dugun? Euskara hizkuntzak ematen dizkigun bitxikeriak. Kasu honetan, hitz bat aztertuko dugu, adar hitza. Ikusten duzuenez, adarra da, behiak, edo zezenak, bildotzek, edo ahuntzek eukitako goiko adarrak, ezta? Baina euskaraz, beste hitz batzuk ere, eta beste kontu batzuk, adarrak dira. Adibidez, zuhaitzen adarrak, edo itsasoa ibaia batean sartzean sortzen duen itsas adarrak, edo guk eukitako gorputz adarrak, besoak eta hankak. Baietz, orduan, adar hitza irakurriko duzun hurrengoan? Gogoratu, beste bat arte.